Horren bestez, lokarrik eutsi egin dio etari sueten alde bakarra, iraunkorra eta erabat egiaztagarria ematea eskatzen dion gizarte aldarrikapenari. Horrela, bakarrik egiaztatuko da prozesua itzulerarik gabekoa ote den. Eta hori beharrezko baldintza da bake prozesu berri bideragarri bat abiarazteko. Alde batetik, behar adina pauso ematea batasuna legeztatzea errazteko. Hori lagungarria litzateke indar politiko guztiek baldintza berdinetan, gardentasunez eta era publikoan konponbiden prozesu batean parte hartu ahal izan dezaten. Bestalde, ekimena bere egin eta indar politiko guztiekin hitz egiten hasi beharko lukete inor bazterrean utzi gabe. Ikas dezagun gure desadostasunak kudeatzen eta aukerak baliatzen. Eta ehun dezagun konfidantza sare bat berriz ere gurekin nahi ez dugun iragan batera itzuli ez gaitezen.